utzi borroka bakarrari, izatera heltzeko zarena zarelako, utxez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zeure leku baduzu, bermatu lotu, bilatu aurki ezazu. Goixotasunetik aurrekin, jolasean euskaraz arituz. Euskal abestiak ikasi eta abestuko ditugu ikastolan. Euskaraz pentsatu dezala saiatu. Ben euskaraz pentsatzen badu, pues euskaraz zengo du. Hori ongo nuke. Erabileraren kontzientzia garatzeko, eguneroko errutinetan gai landu. El castellano sobre el euskera y los críos pues le da por hablar castellano. Entonces pues lo que estamos haciendo en casa es intentar que la primera lengua sea el euskera, aunque yo de esta parte no sé, pues me amoldo a lo que en parte a lo que puedo, y bueno, ando ahí con un traductor de euskera y chuli, que es del gobierno vasco, y bueno, con los críos, como no me da vergüenza, pues algo haces. Bueno, gu etxean hartu dezakegun konpromesua berakin euskera hitz egiten deunen, beste aur erdaldunekin da honen baitare, euskera fomentatzea, ez haien artean euskera hitz egitea eta gehien bat erdaldunak dien gurasoekin baitare hori euskera bultzatu eta haien artean saiatzea. Ikastolara etortzen direnetik, euskaraz egiten diegu, euskaraz jakin ala ez. Ni saiatuko naiz, marrazki bizidunak euskaraz jartzen. Pues como iba diciendo, pues eso, siempre hemos intentado hablarles en euskera. Y la verdad es que canciones, si hay actos de euskera les llevamos, vamos a los teatros de euskera, pues procuramos que no les falte nunca eso. Y ahora con las nietas pues seguimos el mismo paso. Haurrezkuntzako ziklo honetan, euskaraz kantatu, jolastu eta ipuinak ikusten ditugu ere. Gu beti bezala euskaraz egingo dugu, nire bikotea txarrikoa da, hango joera euskara da, eta horregatik gu ere etxean euskaraz egiten dugu. Gure konpromisoa izango da, etxean eta parkean euskaraz hitz egitea. Zeren gu etxean ez dugu asko hitz egiten euskaraz, beraz, beraiek ikusteko euskara dela gure hizkuntza eta euskaraz hitz egingo dugu. Gu gure etxeko konpromezua euskarakiko da familian euskaraz egiten dugula, eta umeei nik euskaraz abesten diet, eta etxean denok euskalduna garen ez euskaraz saiatzen gara egiten, sentitzen eta jolasten ere bai.